eta dena irentxi. Zazpigarrenarekin zortzi, ez dio sobera iritzi, gerokoak geroko utzi, eta ezbainak igurtzi. Zortzi eta bat bederatzi, ikastolara zaigu iritsi, gripak eragin die gora, eta zindu ikasi. Katu amar-mar, buru hanka eta zamar guztiak ditu baldar. Amarrekin ezin amaika, komunera doa korrika, jolas garaia dator baina katuak laskaka. Dozenak behar ditu